Tantak, uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Ura, uraren Euskal Agentzia, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Demagun ur tanta bat. Batek bakarrik ez du garrantzirik. Demagun orain, tanta hori, bilioika tantarekin batera, ibai baten ibilgua osatzen. Ados egongo zara, orain beste zentzu bat hartzen duela. Edozein egunetan, hodei batetik sortu eta orain, ibaia den tanta horrek, kilometroak egingo ditu mendimazelak, geldiuneak, badiak, ibaiadarrak, hiriak, meandroak, itsasadarrak eta bar, zeharkatuz. Izaki bizi eta dinamikoak dira ibaiak, etengabe higatu, garraiatu eta sedimentatu egiten dutenak. Goraldi errepikariak beren izaerari datzezkio. Lege natural horren aurka borrokatzea ez da jasangarria, ez ekologikoki, ez da ekonomikoki ere, ez da posible ere. Gainera, gizakiok presio handia egin dugu historikoki, ibaien ibilguetan eta ertzetan. Eta orain gizarte eta gizabanako gisa, oraindik bizia gordetzen duten ibaiak kontserbatzea dagokigu, eta pixkanaka, gizakiaren jarduerak gehien ondatutakoak leheneratzea. Eta tantaz tanta egin behar dugu, banan-banan. Horixe da hain zuzen ere, uraren Euskal Agentziaren egitekoa. Euskadiko urak osatzen dituzten, tanta guztien egoera ona kontserbatzea eta leheneratzea. Horretan datza gure erronka. Ulertzen orain, zergatik den tantak gure podcastaren izena? Uraren Euskal Agentziaren tantak podcastak aurkeztuta flubiotopikoak. Flubio zer? Flubiotopikoak, uraren inguruko topikoak. Urari buruzko uste okerrak, alde batera utzi beharrekoak. Podcast berri honetan, aspalditik gure artean dirauten ibaien inguruko topiko ugarietako batzuk desmontatuko ditugu. Belaunaldiz belaunaldi, gure ibaien osasuna ondatu duten inertzia gaizki ulertuak, desikasteko ziurtasun okerrak. Ibaiak okertuta daude eta zuzendu egin behar dira. Harresiekin babestu behar dugu ibaitik. Ibai honek, sobera du ura? Ibaiko harriak eta zuaitzak kendu behar dira, gainezka egin ez dezan. Ezin da onartu ibaiek ura itsasora isurtzea. Ibaien inguruko horrelako topikoek hamarkadak daramatzate gure kontzientzia sozialean gezurrek egiten duten bezala jokatzen. Eta errepikatu egitearen poderioz, egia edo bihurtzen dira. Hala, ura kutsatzea ez duela axola esaten digutenean, arduratuko direla araztegiak berriro ura lehengoratzeaz, argi eduki behar dugu benetako irtenbide bakarra dela egiten ditugun aisialdirako eta etxeko erabilera, zein erabilera ekonomiko eta produktiboen arteko oreka bilatzea. Izan ere, ibaiak ez dira ur kanal jarraiak, bizia gordetzen duten ekosistema natural konplexu eta dinamikoak baizik. Oker daude alaber, ibaiak garbitzeko eskatzen dutenak. Uraren emaria oztopatzen duen landareek zikindua daudelakoan. Ez baitakite, ibaiak beraiek bakarrik garbitzen direla. Lana modu naturalean egiten utzi behar diegu. Ez baitakite, ibaiak eta dagokien landaredia beren kasa garbitzen direla. Lan hori, modu naturalean egin dezaten utzi behar diegu. Izan ere, harriak, areharriak, legarrak, loiak, lokatzak, adarrak, hostoak, landaredia, konglomeratuak eta ibai metakin mota guztiak ibai baten zati bana ezinak dira. Garbitu behar dugun zikinkeria bakarra, ibaiari berez ez dagokion guztia da. Ibaiaren ertz eta ubideetan, gizakiaren ekintza, noizbeinka, zabar eta arduragabearen ondorioz agertzen dena. Zaborrez, kondarrez, hondakinez eta txatarraz ari gara. Ibaiak ez dira ohiko garbiketa behar duten kale asfaltatuak, ekosistema biziak dira, eta ingurumen zorrostasunez kudeatu behar dira. Horixe da hain zuzen ere, ekoizpen sistema guztien ezinbesteko baliabide gisa, urak duen funtzioa bermatzeko modurik onena. Nekazaritza, abeltzaintza, arrantza, baso baliabideen ustiapena, industria, energia, garraioa, turismoa.
Euskal ingurune urtarra osatzen duten tanta guztien arrastoa jarraitzea eta beharrezko konexioak ezartzea da uraren Euskal Agentziaren egin beharra. Hartara, ahalik eta bizitza gehien eta hoberen ari eusteko. Baina ezin dugu geuk bakarrik lortu. Gizarte gisa ezin ditugu hidrotopikoak edo uraren inguruko topikoa aitzakia gisa erabili. Gutako bakoitzarena da bizi iturri nagusia, zaintzeko eta babesteko azken erantzukizuna. Eta lehen esan bezala, tantaz tanta egin behar dugu. Banan. Guztiek egiten dutelako bat, Lurra planetaren erreserba urdina osatzen duten tanta mosaiko handiarekin. Uraren inguruko topiko ez ezik, euskal hidronimiaz, kulturaren eta uraren arteko loturaz, Euskadiko urbide eskez, uretako pertsonaiez eta abarrez ere mintzo gara uraren tantak podcastean. Gure uragentzia.euskadi.eus webguneko podcast atalean entzun eta egin dezakezu bat uraren inguruko kultura berriarekin.